Bueno, ba, partidua benetan exigentea izan dela, ez? Bagenekien aurrean talde gogorra geneukala, batez ere ba, goiko jokalariak, ez? Nik uste dut kalitate handiko jokalariak dituztela eta jokatzeko era, ba, nik esango nuke, ba, oso globala dutela, ez? Gaitasun handia daukate asko joaten bazara eta espazioa asko uzten badizkiezu aurrekoei, ba, aurrean, ba, asoziatzeko eta paretak eta bilatzeko eta jokoa ateratzeko, eta asko joaten bazara, ba, gorputzetik gertu jokatzen hasten zaizkizute, joku zuzena, eta hortan ere, ba, nik uste dut, oso ona direla, ezta? Hori ikusita, zaila da, 90 minututan partidua kontrolpean izatea, eta momentu batzuk egon dira, ba, trantsizio asko egon direnak, ez? Bi aldetara, nik uste dut, ba, gure trantsizioak ere normalean oso azkarrak eta gogorrak izaten direla, eta hori bilatzen dugu, ez? Baina egia da, beraiek ere gaitasuna zutela, eta momentu batzuk egon direla, ba, partidua bi aldetara zabalik egon dela. Baina nik uste dut, Eferen gol horrek, ba, lasaitasun edo konfiantza gehiago eman digula, eta hortik aurrera, ba, partidua, ba, gehiago kontrolatu dugula, ez? Gainera gaur, ba, gauza guztien gainetik, taldea azpimarratu nahiko nuke, ezta? Gaur uste dut, bai hasieratik atera direnak, bai gero atera direnak, aulkitik atera direnak, nik uste dut asko eman digutela. Taldea, ba, edo partidua puskatzen ari zenean, taldeak behar zuen beste energia bat, eta sartu direnak, nik uste dut, energia hori eman digutela. Eta gero, ba, aipatu baita, ba, aurreko partiduan, Castillan, ba, jokatu gabe geldi, jokatu zutenak, ba, maila handia eman zuten batzuk, ba, gaur ez direla hasieratik egon, eta horrek esan nahi du, ba, taldean, benetan maila, altua dagoela, bakoitza bere onena ematen ari dela, eta gaur horregatik nik uste dut, aurkari honen kontra partidua 1-0 irabaztea, ba, ezeren gainetik, ba, taldea azpimarratuko nuela. Bai, eta beti esaten dudan bezala, ba, hau da Athletic, ez? Eta zoragarria da hau ikustea, gauzak nola egiten diren, ze naturaltasunez, egiten diren, ikusten da jokalariak lehenengo, ba, taldea ikutzen dutela, aukerak ematen zaizkietela, gauzak naturaltasunez egiten direla, ikusten da gero jokalariak, ba, lehen taldearekin konbokatuta joaten direnean edo Bilbao Athleticekin jokatzen dutenean, ba, ze egoteko era duten, benetan erlazio oso ona dute jokalariek, eta nik uste dut hori, ba, asko zaintzen dela, ez? Athleticen, eta hori, ba, gure indar handi bat da. Orain hitz egiten ari gara Bilbao Athletic eta lehen taldearen arteko harreman horretaz, baina berdina pasatzen da Baskonia, juvenilekin, kadeteekin, nik uste dut gauza horiek garrantzitsuak direla, eta klub honetan uste dut gauza horiek, ba, oso ondo egiten direla. Nik uste dut gaur gauza positibo asko egon direla, ez? Zuk komentatzen duzun bezala, ba, Eferen partidu hori, nik uste dut, fitxaketa berria, oso harrera ona izan duela taldearekiko, naturaltasun handiz, nik uste dut, bera oso heldua dela, eta taldea ere, benetan heldua dela, ez? Eta nik uste dut, ba, harreman hori, guztiz ona izaten ari dela, baina Eferetaz aparte nik uste dut gaur ere garrantzitsua dela, ba, Beñat García, ba, adibidez, ba, denbora askoan lesionatuta egon da, eta gaur atera den moduan ateratzea nik uste dut, taldearentzat eta klubarentzat, notizio oso onak direla, eta lehen esan dizudan moduan, bi izen horiek esan ditugu, baina adibidez, Sola atera da gaur, Manesek partidu ona egin du, nik uste dut, jende asko, ondo egon dela, eta horregatik, ba, izenen gainetik gaur nik uste dut, taldearen garaipena izan dela. Sí, partido exigente porque es un equipo que es muy difícil de controlarlos, porque ellos a veces se quedan, partidos, te llevan a ir mucho, si vas mucho, tienen gente de mucha calidad en la última línea, que tienen capacidad para asociarse, que tienen capacidad para jugar desde cerca el cuerpo y ser ganadores en esos duelos, de correrte a la espalda, creo que arriba son, muy peligrosos y ha habido momentos en los que ha habido muchas transiciones hacia las dos porterías, pero creo que la labor del equipo ha sido muy, muy buena, porque un partido así ante este rival, mantener la portería a cero, creo que hay que hacer muchas cosas bien. Sí, para llevar iniciativa hay que controlar, muchas situaciones de juego. Si te empiezan a venir a pares, tienes que preparar las segundas, jugar, más directo, ser capaces de jugar desde el cuerpo, diferenciar, cuándo jugar pie, cuándo espacio. Creo que es clave el vivir esas situaciones y si queremos llevar la iniciativa hay que seguir a full, porque si no, poco a poco te vas para atrás, porque aquí ya se ve, hoy se ha visto la exigencia del partido, cómo nos ha venido de fuertes el rival. Entonces, cuando ves que vas justo, eso quiere decir que hay que dar una más. Entonces, ese es el objetivo. Vemos primer equipo cómo va, el ritmo que va. Nosotros necesitamos ir a full para que luego se den estas situaciones de que los jugadores puedan tocar primer equipo, este tipo de situaciones para que se den, hay que ser responsables en el día a día y ir. Sí, de eso se trata, de que los jugadores den pasos, que tengan capacidad para seguir mejorando, para llegar al primer equipo, tener la capacidad para mantenerse, aportar. Creo que el club es una maravilla en eso, porque las cosas se hacen con mucha naturalidad. Solo hay que ver la relación que tienen los jugadores, tanto cuando tocan primer equipo, jugadores del Baskonia que están en dinámica con Bilbao Athletic, ahora estamos hablando de Bilbao Athletic primer equipo, pero pasa lo mismo en todas las categorías. Creo que es una cosa que tiene mucho valor para nosotros, tiene que ser eso fundamental, y es una maravilla ver de la forma que se hace, tan natural, y creo que eso se refleja luego en el verde, porque como se ha visto hoy, todos van a una.